Gaur egun Antramaritxik etortzen den trafikoa eta Araba ibilbidekoa elkartzen die, eta Basabazpiko eta Iralabarri arteko kalien trafikoa handia sortzen da. Horrek goiko zebrabidea oso arriskutsua bihurtzen dau. Jente askok, baina bereziki, umiek erabiltzen dabie zebrabide hau. Gure proposamena, aipatutako zebrabidea espaloiko alturara igo eta kale horren norabidea aldatzea litzake. Horrekin asko gutxituko litzake bertako trafikoa, Andramarikoa. Araba ibilbideruntz desbideratuko geukelako. Ibilbide motzauak iteko, Iralabarri eta Industrialde arteko kalia bi noranzkoa bihurtuko geuke, eta hola geratuko litzake inguru horretako trafikoa. Araba ibilbideko zati honen norabide bakarrak 18 aparkaleku berri sortzia eta oin dauzen bi pasu hauek kentzia ahalbidetuko leuke. Bide batez, bierreskua dan zebrabide berri bat sortuko geuke. Guzti honekin, gure helburua segurtasuna nabarmen igotzea litzake, baina oin, zure iritzia jakin gurou. Animau eta idatzi!